Auzoko jaietan, ezetz esan esinik jendetza aurrean. Ona igoko naizen, atzo dudamudan, gero ikusiko dut, ondo egin dudan. Nik ezin duziniztu hemen nagoenik bertsolari honekin bertsotan gogotik mila esker danoi bihotz bihotzetik olako jai politak prestatzeagatik. Eguerdion martxoak batak denak ez dira alaiak. Lagun bat ona ekarri digu Japoniako bidaiak. Hidek bi bertxo bota dizkigu aldatu dira garaiak. Mundu guztian dira famatu, aingeru guardako jaia. Neronek ere egun onden hoi nola basi bestela. Urtero ez da izaten baina, giro goxo eta epela. Japoniarrak bi berso bota, ze berso saio itzela. Seguru nago bide hori birala egingo dela. Jire etorri ta holtza ontan, hartu ez du balekua, erakutsi du hartuko dula, pixkana eskarmentua. Euskeraz ondo ikasi duta, bertxotan du talentua, mutilak ondo aprobetxatu du digu konfinamentua. Kaixo den hori ta eguardion, gatoz gozatu asmotan. Aitzaki denak alde batera, utzi behar olakotan. Aingeru guardan ikusi dena, ez da ikusten askotan. Japoniar bat ikasi duna, euskeraz eta bersotan.